Gema Bikuña Madrid, erizainak aurkeztuko digu erosotasun neurriak eta titian analgesia. Mendaro ospitalen larrialdeatan lan egiten du erizainak. Eskerrik asko, gure lana onartzeagatik. Eta, gaur saia ipini ostazu hemen mikrofonua, pinganilua eta muñekua, aldotena ingot. Gu erizain, Mendaro ospitaleko erizain talde bat gara, erosotasun neurriak eta titian analgesia sustatzen ari gara orain dela 2 urte. Guk urgentzitan larrialdietan umeri egiten dizkiogun erizaintzako teknika eta prozeduretan mina arintzeko eta angustia jeisteko intentzioarekin. Horrengo titulua da komunikatzeko modu berri bat. Sarrera moduan esan, oroar eta ez oindala hainbeste urte, gu teknika hauek egiten genituzkenean gurasoak ateratzen genituela konsultatik. Hori guk hemengo sarrenak bizi izan dugu. Honez egiten zuen umearen ansiedadea eta umearen bilurrak eta umearen angustiak gehitu eta gainera eurokin gurasoekin harremana esan izaten oso egokisa. Beste minak arintzeko beste neurri batzuk ere baditugu guk urgentzitan orain dela urte asko farmakologikoak dira adibidez la pomada, pomada suturentzako, oxido nitrosoa erabiltzen hasi ginen ja orain dela urte batzu haustura importanteetan, traumatologoak eta reakzioa egiteko. Eta orain, sudur barneko medikazioa ere erabiltzen dugu, pseudoanalgesia egiteko orduan, midazolana eta fentan ez da normalian, pediatrakin batera. Eta gero farmakologikoak ere erabiltzen genituen, informazioa umeari adinaren arabera, zer egin behar genion esplikatzen genion, gurasueri ere, arnazketa, orain pintxaso bat emango dizut eta orain arnaztu eta moskito bat etorriko da eta inputs fuerte eta pasatuko da, eta holako bakoitzak pixkat bere artearen arabera, ez? Eta urte batzu haustura importanteetan, traumatologoak eta reakzioa egiteko, eta orain sudur barneko medikazioa erabiltzen dugu, pseudoanalgesia egiteko orduan, midazolana eta ez da normalia, pediatrakin batera. Eta gero farmakologikoak ere erabiltzen genituen, informazioa umeari adinaren arabera, zer egin behar genion esplikatzen genion, gurasoeri ere, arnazketak, orain pintxaso bat emango dizut eta orain arnaztu eta moskito bat etorriko da eta inputs fuerte eta pasatuko da, eta horrelako bakoitzak pixkat bere artearen arabera, ez? Eta kantua, momentu hortako Pirritx eta Portxen kantu tokatzen dana, eta horrek pixkat laguntzen hasi ginen pixkat hobetzen gure zera. Eta beste pauso bat ere nahi genuen, eta hor deskubritu genuen Mari Berkei da erizaina aitzindaria erosotasun neurritan, medidas de comfort position. Agertzen da bibliografia. Eta gero gainera, gehitu genion, titian analgesia sustatzen hasi ginen. Gure helburua zein izan zen, erosotasun neurriak eta titian analgesia gure zerbitzuan sustatzea. Eta esaten dut zuten moduan, noin dela 2 urtetik hortxe gabitz, poliki. Hortarako ingeben lantalde bat, bibliografia aurkitu honen gainean, eta gero bibliografia eta lana gertu gaukanean, ingen dituen formakuntza saioak gure larrialdiko lankidei, auxiliar, erizain eta pediatrei ere bai. Eta honen aurretik irakutzeko zuet lehengo argazkisa zen izan. Lehengo argazkisa hau zen. Umeari pintzatu behar genionean, gurasua konsultan, umeak amila gainean, nagusi mar gainean. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Claro, 2, 3, 4, 5, hau seguramente gehieno bizi izan dugula. Umea eusten, umearen ikuspegia hau zen. Bakardadea, guraso gabe, eutxita, etzan da, bibliografiak esaten dauena, saiestu behar dan posizioa da, okerren toleratzen dutena umeak, nik uste guk ere bai, baina umeak okerren toleratzen dutena da, etzandakoa, gurasoak nuen okitzen genituen, ateatzean, sala esperan, urduri, negarrez, ateatzean, atia joten, bukatu duzue ez gara hasi ondiok, eta umea negar, hori bizi izan dugu. Eta guzela ginen, holaxen 4, 5, umea eusten. Zukanka, bezua, nik burua, izara batekin lotuta, holakoak behin izan ditugu, oinetikako esen zuteko mesedez, biztela? Zergaitik egiten gendu dugu hori? Seguramente gurasoak ateratzen dituen gure bildurren gatik. Esatik, ume bat pintxatzea, ume bat erizonda jartzea, bakizu azkenian. Baina, hori dana gainditu dugu. Geroago hasi ginen pixkat gurasoak konsultan sartzen, gurasoak umea laguntzen, eta bakarrik ez eukitzen. Eta orain, esan dut zuten moduan, oindala 2 urtero, hasi ginen erosotasun neurriak.
Erosotasun neurria zer dira, bueno, ez da ezer, hola, zientifikoki, bueno, da, aurra, gurasoa edo amaren gainean eukitzia umea guk teknika egiten ari garen bitartean. Hau da, gurasoari eskaintzen zaio nahi badau umearekin egotea, eta gainera esaten diogu nahi badau bera izatea umea goxo batzen dauena, eta egin beharrian, umea kamila baten gainean bota, dago gurasoen gainean, gurasoen goxo obatuta. Eta berak laguntzen dugu umea eusten. Horrek zer egiten dau? Umea aurra bakarrik ez da sentitzen, ez da lotuta sentitzen, gurasoa sentitzen da, laguntzen ari dala, gurasoa sentitzen da, umea babesten ari dala, gurasoak aktiboki parte hartzen dute, ez daude zalan zain, aurra bezartatuta sentitzen da, eta ez indarrez lotuta, eta honek banak zer egiten da, komunikazio egoki bat. Aita, ama, eta gurekin da horran gu belan edako erosotasun, beste erosotasun batekin lan egiten du. Oraingo argazkixa hauxe da. Adibidez, odola ateratzeko era. Beti gomidatzen ditugu gurasoak, ea nahi duten gelditu ero, kanpoan, sartu ero gelditu, gehienak esan behar da, konsultan gelditu nahi dutela. Eta gero proposatzen duegunean, ea nahi duten, beraiek izatea, umea usten dutena besotan eta beraiekin egotea, baietz esaten digute. Beti pixkat konuntuko dozo. Hau da, guk ikusten badugu, guraso ez dugula oso konbenzita ikusten, ez dugu ikusten oso fundamentosua dela, hori ja, esperientzia demoten dutzu. Ero, no, eski jo me mareo, ikusten badugu, ez zindu eskula eutzi, orduan, zile bat jartzen dugu. Mariatzen bada ere, hola, bosporruna ere, zati mariatzen bada, kamilan baldin bada, tan mal. Zati batzutan esaten da, umeari pintxatzen gara eta gurasoa jauzita, baina, orduan, gauza da, guk hemen ikusten duzuen bezala, ama dago umea eusten, betik esaten diogu bere beso, eskumako besoarekin o bestearekin pixkat indar diona da blokeatu hau sorbalda horrelexen obatzeko goxo guk goxo batu, kantutxo bat, beraien kontuak, hankakin ere, animatzen diegu, segun eta zelako luzerako umea da, beraien hankakin, bere umearen hankak blokeatzea, eta gu begiratzen ari garen bitartean, teknika egitzeko preparatzen ari garen bitartean, tortorra ipini hemen ez, bestean bituko dut, por si acaso, ez dakizer. Horra, 10 minutuak lehen negarraz pasatzen zeuen umeak. Eta oina esatiko dago, amaren, eroaitaren, magalian, goxo, eta orduan, gero, sastada emateko orduan, ematen dira mina, hori ondiokan ez da existitzen. Elduko da, baina, ez. Orduan, ze pasatzen da, gero tarte hortan negaritzen dau, eta hemen zer mal personal dauz, auxiliara, guri laguntzen pixkat besua eusten, eta erizain bat, ez gaude bost, osei, que ume bat pintxatu behar ganean batzutan urgentzia, vamos a pinchar a un niño, eta ematen dau, gelitxu imiar dala, ez, uri, gupetzen mendaron, hola bizitzen genuen lehen. Beste adibide bat, beraita honen kasu honetan, beste bi guraso, gomilatu genituen, eta, aldan nahinean, batek ero beste, hau eskumako hau pixkat erresistitu zitaigun, aitak berak, esiratik esan eben, igual ez naiz kapasa eusteko, baina, bastante politxo. Hau izango zen, odola ateratzeko, ero bila bat hartzeko kasuan. Zudur barneko zundaketa edo jarion zurraketa aspirazioen sekaziones, berdin. Azkenien oinarria berdina da. Gurasoak baliatzea bereien umeekin obatuta egoteko, beraiek eusteko, umea sentitzeko gurasoekin daudela, eta guri lana erraztea, aldan eginean. Hau izango zen beste adibide bat, eta gero, maskurien zundaketa edo poltza de orina jarri behar dugunean analizizak egiteko berdina. Kasu honetan amari eskainizi genioan, jasartzeko, obatzen dago umia bere beso gainean, gukipintzen dugun tapadori hemen behian, eta gaitin ditugu dena, eta gero ja sondaketa egiteko orduan, amari esaten dugu, zabaldu pixkat eta utzi pixkat. Umea ez da joaten atzera, batzutan sondakin hori biltzen ginean, oina esatik ama dago tope, orduan beste efekto bat, ikusten duzue, ondura batean irutxu honek. Eta titian algesia, titian algesia da la monda, lo más. Evidentziak esaten da, magundako edoskitzea oinarriak, erlajanteak eta analgesikoak direla, hori evidentzia badago, eta gaur egun ikustot ospitalek askotan erabiltzen dela titian algesia, etengako deko kontaktu fizikoa daukagu,
umearekin, ai, motxo bekia, ai, txon, zer minutu, zeiatu banaz. Ez que 5 minutuak, pasauxak, ez da? Lasai, oso interesgarria data. Dano gauz atope zurekin, lasai. Bueno, eta orduan, Titian Algesiekin berdina pasatzen da. Gu baldin badakigu dala, ama laktante dala, eskaintzen diogu nahi badau teknika egiten ari garen bitartean, titia emateko, dakigulako, hori, dituela onura erlajanteak eta analgesikoak eta gainera kontaktu fisikoa dago amarekin momentu guztian, aurrari mina arintzen zaio eta aurra lasaitu egiten da, eta gainera ama jarrera aktiboa dauka. Batzutan ez daue izaten nahi teknika egiten ari garen bitartean titi ematea, baina bai, bukatzen dauenean eskaintzen diogu espazio bat, edo gure konsulta, edo observazioko lekutxo bat titi ematzeko umia relajatzeko. Hori ere, beste aukera bada. Hemen, adibidez, hemen molaten garabe bai, ume hau, pixkatan dixo bazan, ama iseri zan konsultan, eta umea horrela ari zala, gu ondoan jasartzen gara beste zila baten, ego belauniko, saiatzen gara beste zila baten gure bizkarra gautik, eta hor, nahi horrela, etzan da egotia, eta guk zera ba, normalian hola izaten da. Hemen ekartzen dutzuet beste bibliografiako adibide batzuk, esaten dutzuet, danetan dago besarkada, danetan dago distrakzio aktiboa edo pasiboa, danetan dago gurasoen besotan egotea, mutila ondixaua edo txikixaua izatia, pixka gehiago eutzi edo gutxiago eutzi, bibliografiako honik dakar. Hemen suturak egiteko orduan adibidez, aguk trauman ere egiten ditugu, hola etzan, eta gurasoen beso gainetan. Bale? Ondorio bezala, guk ikusi dugu, klaramente unean negar gutxiago egiten dutela, bai edo bai. Baina ez mina ez dutelako sentitzen baizik eta beste 10 minutu hori pasaten genituenak umea gurasotik separatuta kamila gainean eusten horrein murriztu egin dialako denborak eta orduan estresaren egiten da. Gurasoak lasaiago sentitzen dira, lagundu egiten duelako. Gainera gu normalian zoriondu egiten ditugu, batzuk baino gehiago negarritzen dau. Zatik, labratu txarra pasatzen dau, umiak eta gurasoak. Baina gero zaten, oso ondo, oso ondo portau zara, zube bai. Eta posifaten dira. Erizainoan partetik, hor gabiz trebetasunak lantzen, alik eta ondu denitzen, zailo desberdinak egiten ditugu, betik animatzen ditugu gure lankideri, neurri hauak hartzeko, batzuk esaten dagoela mire jame de tonterias, ilo la vieja usanza, baina gu saiatzen gara benetan aurrera dramatik. Eta gero hemendik komendatzen dizuegu, umeekin lan egiten duzuten beste guztieri, konsultan, edo ingresatuta daudenean umeak, edo ambulatu dixuan, martxan jartzia neurri honei zatitia errazak eta egisa zen eragin korraldia. Eta bukaketako eta hausnarketa bukaera galdera bat luzatuko dutzuet. Zuek zer nahi duzue, geixau? Indarrez betuta egotea edo indarrezan bezarkatua. Guk argi daukagu, eskerrik asko.